hizketan usten, atzerrian bizira ematen, kultura zintzo hauleiotik jarraize. Bueno, ba, oso gustoa, Bilabonatarrentzako kuadriaguna oso egun berezia da. Eta, bueno, plana da bazkaria aitea guain, etxe ondon urtero bezala. Eta gero txarangakin jutegea Bilabona guztin zehar, eta tragoak hartu eta, bueno, gustoa. Bueno, ba, gauen dakau erromeria, gozategin eskutik. Eta, bueno, ba, gira esan jende asko etortzekoa da kanpotikan, eta nik uste gaur oso juerga politia ongo la Bilabonan. Eta goguakin. Ba, egia esan da, herritar guztiek dudatan genden, etxe ondo etorri edo ez, edo beste toki baten bazkaldu, baino azkenen arriskatu ingea. Eta guain gozondo izaigu ateratzen, euri pixkatin du, baino bazkaldu ordu nez, hasi que primeran. Ba, txaranga hasi arte, txaranga suposatzea bosta kalde atorriko ala, eta gero ja, denak txarangakin, ba, erritik zer jongo geha. Ezan oso ondo igazti festak, ondo ega basatzen bintzat. Zer moz igazti? Ondo, barraketan eta ondo igutzen gehiata. Ba, txarangan paranda pixagota, eta topean. Pues, barraketan ibilita, holako gauzak.